Bi urte luze pasa ditut nik apunteak ezin utzita, astelehenetik ostiralera mahai batean eserita, baina selean euskararekin pasa dena ikusita, ta baten batek kontu honetan ez badu arreta jarrita, guztia ondo konta nahi nuke hasieratik hasita. Bi urte pasa ditugu beti ondokoari begira, Bernarda Alba eta integralak igaro dira erdira, berdin historian iraultzekin zein marrazketan perspektiba, goiza apunte artean eta gero liburutegira, lehen eguna eta selea euskararekin hasi da. Azterketetan espero baino zero gehiago egon zen, emaitza denak atera eta hasi ziren protestatzen, gu publika bat joan nahi badugu ezin dugu esan ozen, kamera aurrean kexaka ere ez dute bat buena jotzen, ez da ulertzen hain zaila gero zeroak nondik datozen. Auzitegiak nota kenduko diete hau da nibela, erabaki da euskal hiztunok azpiratuak garela, ikasgeletan eta etxean naiz igual ez den horrela, bizi osoan esan digute ikasiz gainditzen dela, baina argi da diruak ere pixkat laguntzen duela. Aipatu dut lehen protestan zeuden hainbat ikasle koitadu, abokatuak ordaindu eta egin dira honen kargu, notak kenduta dena pozik berdintzaile nor zapaldu, jakintzazue hemen guztiok arazotxo bat daukagu, integral batek euskarak baino gehiago balio badu. Abokatuak euren lanetan dabiltzan ez nahiko trebe, diruaren truke egiten dute egi zein gezurra bere, naiz erakutsi diguten hemen nor den morroi nor errege, neurri honek ez dakit nori egingo dion mesede, gero zebata beharko dute polizi sartzeko ere.